bat dago. Mandamentuak ez dira beste garai bateko erlijio aginduak. Gure garaian ere badaude mandamentuak. Gehiago egin, gehiago izan, edo gehiago edukitzera behartzen gaituzten agindu mordoak. Eta ez 10 bakarrik. 19 mandamentu zenbatu ditu Iñigo Martínez Peña filosofo eta idazleak bere entseguan. Iñigo, bizi dugun momentu historikoa ulertzea izan da liburu edo saiakera honen ernamuina? Bai, batez ere hori da saiakeraren muina, ez? Bizi dugun gure bizimodu hipermodernoa eta gure garaia ulertzea, batez ere kontzienteago ibiltzeko bertan, ez? Hala ere, zailtasun, ze, gu ez gara historia, ez? Gu oraindik behintzat, bizirik gauden enean, hor sartuta gaude, momentu eta garai honetan, eta agian beharrezko distantzia falta zaigu ulertu ahal izateko, ez? Giroa arnasten dugulako. Baina esango nuke hein handi batean gure garaiaren seme-alaba garela, eta gure garai honen doinua harrapatzen ahalegindu naiz liburuan istripu intelektuala pairatzeko aukera asko baldin badaude ere, ez? Iñigo, filosofoa zara ikasketez eta baita filosofia irakasle Lauro ikastolan. Kontutan hartzen aldira gazten kezkak ikasmateriala antolatzean? Bai esango nuke, baina agian haietariko asko ez dira ados egongo, ez? Haiei galdetu beharko genieke, baina uste dut, norbere kezka existentzialak planteatzeko filosofia klaseak toki aproposa izan daitezkela, eta gero badirela ere kezka unibertsal batzuk, ez? Galdera unibertsalak, ez? Pentsamenduen historia eta giza bizitzak zeharkatzen dituztenak, eta, zer da pertsona ona izatea, ez? Adibidez, Platonekin lantzen dugu hori, bigarren batxillerren, edo zer da zoriontasuna, San Agustinekin, edo zer da heldutasuna, Kantekin, gero kontua da, ondare kultura hori jasotzea, eta haiek, ahots propioa eta bizitza propioa ematea galdera hoiei, ez? Filosofia divulgatzailea ere bazara, hainbat aldizkaritan idazteaz gain, Euskadi Irratian edo Radio Euskadin orain kolaboratzaile ere bazabiltza? Bai, eta gari batean Aladi Irratian eta Irola Irratian ere, eta divulgazio hitza aipatuta, gustatzen zaite Marina Garcesek egiten duen bereizketa filosofikoa, ez? Bera dio badagoela filosofia akademiko bat, eta beste filosofia bat kaletarra dena, eta hori bere jatorrian, filosofiaren jatorrian kokatzen du, ez? Badago Platonen akademia, eta Sokrates kalean filosofatzen, edo Diogenesen kupela, ez? Ni ez nago akademian, ni kupelan nago, nire solaskia dira gazteak, bigarren hezkuntzako ikasleak, eta orduan badaude, ez dakit, helduleku posible asko filosofiaren inguruan, mailaketa ezberdin asko, eta Marina Garcesek ere aipatzen du paralelismoa dagoela filosofia eta musikaren artean, ez? Ze izango zen, edo pentsa genezake bizitza bat musikari gabe edo galdera filosofikori gabe, gero batzuk izango dira konpositoreak, beste batzuk dutxazpian abestuko dute, eta nirea da dutxazpiko filosofia gehiago. Kortezubiko Omako auzo honek ematen aldizu pentsamendua hausnartzeko behar dezun denbora eta espazioa? Egia esan familiko baserria da, eta ni gustatzen nator ona, baina ez naiz hemen bizi, ez? Agian beste liburu mota bat idatziko nuke hemen biziko banintz, baina ni Bilbon bizi naiz, eta uste dut liburua daukala hiriaren ritmoa, ez? Askotan ritmo arina, kapituloak motzak eta ideia batetik bestera saltoka, eta uste dut liburua ere modu horretara idatzi dudala, ez? Askotan intermitentziekin, batzutan metro geltokian, itxaroten, beste batzutan Arangoitira igotzen, ez? Bilbo busean, hasei hartuta,
edo umeak itxaroten, eskolaz kanpoko ekintzetan dauden bitartean, eta ondoko tabernan pote bat hartzen. Orduan, liburuak hipermodernitatea kritikatzen badu ere, uste dut hipermodernoa ere badela, ez? Hala ere, hemen Omako baserrian amaitu nuen liburuaren idatzia, eta bereziki gustatzen zait, honan atorrenean, gauetan zerua begiratzea, ez? Izarrez betetako zerua. Ze uste dut ariketa etiko aproposa dela, gure txikitasuna sentitu, eta agian giza arrokeri batzuk ere zalantzan jartzeko aproposa. Agora filosofia elkarteko kidea zera, baita saiora etorriko den zure gonbidatua ere. Bai, Itsaslore gonbidatu dut, eta biok egin dugu filosofiaren alde. Agora elkartean gaude, eta bertan bigarren hezkuntzako filosofia irakasleak ari gara filosofia ikasgai aldarrikatzen, baina gelatik kanpo ere filosofia ateran eian, ez? Eta, zentzu horretan uste dut filosofia badauka balio antidogmatiko bat, bere osagai direla galderak, baita ere elkarrizketa, eta ezjakintasuna onartzea, eta, uste dut, 3 osagai horiek bizitzaren entzaladarako osasuntsua direla. Baina ez ote gaitu nekatzen eta deprimitzen derrigorrezko positibotasunak berak. Kontua kontu, mandamentu bihurtu zaigu erabateko positibotasuna. Zure lehen saiakera liburua da, mandamentu hipermodernoak izenekoa, kontzeptu kontrajarriak dira, baita pentsamenduaren aldetik ere? Batetik mandamendu hitzak ematen du referentzia egiten diola aspaldiko kontuei, aintzinako gauza dela. Eta hipermodernitatea berriz, berria, ez? Eta zentzu horretan zeozer kontrajarria dago, baina uste dute mandamendu hitza izenburuan pixkat provokazio moduan ere erabili dudala, ez? Erlijio neoliberala edo kritikatzeko, ez? Neoliberalismoa dauzka bi ardatz, bada individua, baina komunitatetik kanpo pentsatuta, eta bestea errentagarritasuna, ez? Errendimendua. Orduan, gure garaiaren mantra horixe da, ez? Ez dago ezer ezinezkorik, gure marka guztiak hautsi behar ditugu, guztia eman behar dugu, eta just do it, ez? Eta, hori oso kantzagarria da, eta aldi berean uste dut, hori dela mandamendurik eta gordinena, ez? Pairatzen duguna. Nolabait, hazkunde ekonomiko etengabea bultzatzen duen ekonomia baten menpe gaude, eta hori igaro da psikologiara, eta orduan nitasunaren hazkunde etengabea ere aipatzen zaigu, ez? Egungo inertziak zalantzan jartzen du izenburu ordea liburu honek, modernitateak betarik ematen aldu inertzia horiek menderatzeko? Inertziak zalantzan jartzea uste du dela filosofiaren helburu nagusia, ez? Normaltasuna zalantzan jartzea eta apur bat esnatuago bizitzea, ez? Horri buruz hitz egiten zuen Hannah Arendtek, ez? Kritikatzen zuenean bizitza burokratizatu egi bat edo protokolizatu egi bat, ez? Eta, gero beste kontu bada zelan aurre egin horri, eta hor egia da bizitzeko ez dagoela formularik, ez? Improvisatzen goazela, baina hala ere sufriarazten gaituzten inertzia batzuk elkarrekin partekatzea uste dut bizitza bizigarriago baten alde egiten duela. Industria iraultza, 19. mendean eta iraultza teknologikoa orain, bi mugimendu hauek dira liburu honen aintzinean daudenak? Ez dakit igual bizimodu estilo berriaren hasieran zehatzmea zer dagoen, ez? Bai liburuan ibilbide bat jarraitzen ahalegindu naizela, ez? Modernitatetik postmodernitatera, eta postmodernitatetik hipermodernitatera. Egia da ere badagoela hori industria iraultzaren aipamena, eta Marxek esaten du, zelan une oro merkantziak eraberritu behar ditugun, eta gaur egun berritzearen presio hori batez ere ikuspegi teknologikotik eta digitaletik pairatzen dugu. Badirudi digitalizazioa dela bidea, ez dagoela etorkizunerako beste aukera posiblerik, hori dela autopista bide bakarra, modu akritikoan. Eta, kuriosoki niku nintzen liburu aurkeztera iralera, Dolaretzera, Bilbon,
lagun irakasle batek gonbidatuta, Odei, berak bere ikasleen artean irakurri ondoren proposatu ziren mandamendu berriak pentsatzea, ez? Eta errepikatutako mandamendu bat horixe izan zen, ez? Digitalizatu zaitez. Zergatik liluratzen gaituzte gauza berriek? Hor daude, ez dakit, konsumoaren logika, pentsatzen dut, gu, pertsona hipermodernok, 40 urte dauzkagula, milioi bat iragarki gutxi gora bera ikusi ditugula bizitzan zehar, ez? Eta, bueno, iragarki horietan ere beti dago berrizteko beharra. Egia da, egun gero eta arinago gelitzen dena dana zahartuta, eta garai guztietan ez dela berritasun aldarrikatu, zaharra dena goraipatu izan da, eta kontua ez da bata edo bestea aldarrikatzea, baizik eta ikustea bakoitzaren inertziak zertara eramaten gaituzten, ez? Gu berritasuna goraipatzen dugu, eta hori ikusten da gure bizitzaren esparru askotan, ez? Adibidez, azken albiste berriak entzune ditugu, naiz eta agian ez dugun tarterik eduki aurrekoak aztertzeko, edo ulertzeko, edo moda berria jarraitu nahi dugu, edo azken gailu berriak erosi, edo bidai toki berriak ezagutu, edo pertsona berrian ere gure burua berrasmatu, zerotik hasi. Zentzu horretan berritasuna goraipatzen duen gizarte honen egizkutu bada heriotza, ze gorpu asko uzten du horrek, dan aurreko asuntzitu eta berriarekin hasi, eta heriotz pultzio hor dago, oso tanatikoa da. Eta ekologikoki ikusten dugu zelako desastre eramaten gaituen, ez? Aipatu duzun zoriontasuna eta positibo izatea dira mandamendu hauetan edo adierazten diren exigentziak. Bai, eta mandamendu gordina eta oso tristea da, zoriontasunaren mandamendua. Ematen du zoriontasun eza patologizatu egin dugula, ez? Eta gainera ez bagaude zoriontzu, errun sentitu behar garela, ez? Horretan, lagun psikiatra batek kontatzen zidan, bere kontsultara hurbiltzen dela jendea esanez, ez naiz beti zoriontzua, ez? Eta, bueno, ongietorri bizitzara, esan nahi dute hori ez da gaixotasun bat, ez? Baina, bueno, exigentzia hori hor dago, eta pentsamendu positiboari buruz ere, deigarria egiten zait, ez? Barbara Henreitzen testigantza, bera kontatzen du, Irribarre Gizola hil zaitez liburuan, diagnostikatu ziotenean minbizia, zelan oso gordina egin zitzaion, une oro entzutea sendatuko zela positiboki pentsatuz gero, ez? Eta bera amorrua zeukan, haserrea zeukan, eta hori erreprimitu izanak min asko eman ziola, ez? Kontua ere ez da, negatibotasuna sistematikoki aldarrikatzea, ez? Baina, bueno, ez da ere positibismo inoso bat, ez? Gainera uste dut pentsamendu positiboak norberarengan jartzen duela ardura guztia, ez? Pizkat despolitizatu egiten gaituela, ez? Orduan, bueno, esplotatzen zaituztela, lasai, ez? Positibo egon, eta jazta. Gaur ekartzen dut Sin Palabras liburu hau, aurten etorri zaigu gure familiara txakur txiki bat, 2 hilabete zitunean konturatu ginen gorra zala, eta orduan esan genuen nola egingo dugu berarekin bizitzeko, nola egingo diogu berari bizitza hobe bat izateko, eta liburu hau guri asko lagundu digu. Liburu honetan erakusten dana eta ateratzen den gai nagusia da txakurrak, naiz eta gorrak izan edo beste diskapazitate bat izatea, txakurrak dira. Eta maitatu behar dituzu eta bizitza onena, bizitza hoberena eman behar diezu. Hemen aholku pilo bat agertzen dira txakur txiki batekin, txakur gor txiki batekin bizitzeko. Zure espresioak, zure gorputzeko lenguaia nola erabili, nola egitea, etortzeko nola egitea, beraz zurekin komunikatzeko, hasi que guztioi gomendatzen dizuet liburu hau, Sin Palabras. Divertitu zaitez da beste mandamentuetako bat, esango genuke asperrduriak beldurra ematen digula edo horren kontrako zerbait dela? Ez dakit, baina aspertzea behintzat funtsezkoa da, eta batez ere
haurtzaroari begira, ez? Edozein hutsune agertu orduko entretenimenduaren bidez hori tapatzera baldin bagoaz, ez diogu mesede askorik egiten aurrei. Hore aspertzearen ondorioz asmatutako jolasak, aspertzeak ere sormenerako eta irudimena pizteko oso garrantzitsua da. Eta gustatzen zaite Francesco Tonucci, pedagogoak, zelan kontatzen duen, zer den ibilbide bat, helduentzako edo umeentzako. Heldu moduan A puntutik B puntura zoaz, eta hori segida hori jarraitu baino ez duzu egin behar. Eta aurrentzako paseo horretan harritxoa daude, ostoak, makiltzoa jolasteko, eta galdutako denbora horri esker egiten dira nagusi, dio. Orduan, uste dute espazio horiek ematea eta prozesui denbora ematea importantea dela, Ez galdu denborarik, ia mantra bihurtu zaigun momentu honetan, zer esango zenuke horri buruz? Hor daukagu gure beste kapitulo bat, ezazu denborari galdu, eta egia esan denbora aprobetxatzeko mandamendua pairatzen dugu. Hala ere, ez nuke jakingo oso ondo zer den denbora aprobetxatzea denbora galtzea. Ez dakite, lagun batekin paseo bat ematea denbora galtzea ote da. Nik uste, mandamenduarena edo exigentziana baino gehiago, desira guiatu beharko lukela gure denbora, ez? Eta hala ere, kapitulu horretan zalantzan jartzen dut denbora bera zer den, ez dago hain argi. Orduan, ez badakigu hori ere zer den nola baloratuko dugu aprobetxamendua, badago evoluzioaren denbora luzea, biologian, erlatibitatearen denbora fizikan, edo eternitatearen denbora erlijioan, eta filosofiatik ere, Parmeniesek esaten zuen denbora ilusioa baino esela, Kantentzat da ezagutzaren a priori bat, Senekak aipatzen zuen aisialdiaren denbora edo kontemplazioaren denbora dela denborarik eta garrantzitsuena, edo Freudek ere aipatzen du gure bizitzaren une guztiak daudela gure ametsetan sinkronizatuta eta batera, Orduan ni kapitulu horretan aritu naiz, denbora zer den galdezka, agian denbora galtzen horretan, baina oso gustora idatzi dut. Hipermodernitateak uzten aldu nortasun individuala lantzen edo garatzen? Nortasuna oso gauza konplexua da, Ez dago nortasun gardenik, ez dago nortasun osorik, eta mandamendu hauek ere nahita egiten ditugu, hori ere galdetu izan dio nire buruari, eta ze punturaino nahi horiek prefabrikatuta daude, ez dakit, gure desirak ere labirintikoa dira, Batzutan desiratzen dugu, baina aldi berean ihes egiten dugu, desiratzen dugu, baina ezin diogu gure buruari onartu, maite duguna ere batzutan gorrotatzen dugu, pertsona edo gauza izan. Orduan, nik uste, liburuan hori dago kapitulu bat izan zaitez zu zeu, eta bertan ezinezko mandamendu hori zalantzan jartzen dut. Uste dut zintzoagoa dela barnesatik eta onartzea, horretaz aritzea, eta agian zatiketa hori gure artean partekatu alizatea, hori izan daiteke beste bide bat. Miguel Barleiren El antropólogo inocente, dela hori, 80ko hamarkadako testuia klasiko bat, eta hitz egiten du pixkat antropologoaren landalanaz, baina bada testu bat ironia asko daukana, eta barre pila bat botatzen duzu lantzean, baina oso testu interesgarria da. Nire referente literarioa, aipatuko nizuke Steve Tesich, dela idazle bat harrigarriki ez ezaguna, egin zana ezaguna gainera Charles Bukowskik aipatu zuelako zenbagarren urtean. Baina, zan idazle bat, erabat ahaztuta zegoena, idatzi zituelako bakarrik 2 novela, eta 2 novela idatzi eta gero, 56 urterekin bihotzekoa jota hil egin zen. Eta idatzi zuen novela bat, Karu izenekoa, beukala personaje zentral oso potentea, eta novela oso dramatikoa da, baina ukitu, umoretsu, sarkastiko oso politekin, eta eruditzen zait, literaturaren historian idatzien pieza interesgarrienetakoa eta harrigarriki ez ezaguna.
Egia esan, ni asko maitemintzen den horietakoa naiz, eta beraz, liburu askok maitemintzen naute, baina holan golpean burura datorkidan azkena Castillo Suarezena da, kaleratu duen azken liburua. Badakit zeintzuk diren arrastoak uzten dizkidaten gauzak. Batzuetan esangabeko hitzak dira. Besteetan telefono deiak desorduetan. Elurteak. Zauriak seinalatzen dizkidatenak. Inigo, Itxaslore Jarza gonbidatu duzu saiora. Bera da filosofoa zeu bezala, bigarren hezkuntzako filosofia irakaslea, ideiak eta pentsamenduak elkartzen zaituzte? Bai, ideia, pentsamenduak eta bizipenak ere, adizketasuna, maitasuna, aspaldi hasi nintzenean ja buruaren inguruko kontuekin, berarekin konpartitzen dituen Donostira juten ginen kotxean ikastaro bat egitera, eta animatu ninduen bebai kontu askorekin. Gero idatzi nuenean lehenengo zirriborroare pasatu, eta iruzkin jatorrak egin zizkidan, eta oso eskertua nago, eta gaur ere ona etortzeagatik. Filosofa baino filosofia irakaslea naiz, eta denok bezala filosofatzen dut. Klaseetan ikasleekin filosofia egiten dugunean, filosofo bilakatzen gara, eta Inigorekin ere filosofia egiten dugu. Azken aldian ezerezaren zentzuaren inguruan hausnartzen ibili gara, garai hipermodernoetan nola kokatu gaitezken askotan partekatu dugu, eta maitasunari bueltaka aritzen gara ia beti. Liburuan nabaritzen den Inigoren apaltasunak eta argitasunak gainera asko errazten du berarekin gustora filosofatzeak. Niretzako bere hitzak zubi dira edozeinentzako, irakurlentzako edo ikasleentzako filosofiara beldurrik gabe gerturatzeko. Itxaslore, hemen Inigok aipatzen dituen 19 mandamentu hauetatik zein nabarmenduko zenukezuk? Egia esan, nik esango nuke danak pairatu ditugula noizbait. Ikasle batek aurrekoan esaten zian mandamentuen kapitulo bakoitza irakurri eta segituan ohartzen zala horretan ere eroria zela, ezta? Lehenengo begirada batean atseginak eta aholkugarria dirudite danak, baino Inigok azaltzen duen bezala eta nire ikuspegitik ere mandamentu diren neurrian trampatia dira. Doluan dagoen norbaiti esaitez egon triste esatea ez da egokia, edo bizitzaren kontra doa esaitez hil mandamentua, sexua praktika ezazu bera, pertsona askoren desiraren kontra doa, eta hipersexualizaziora ganamatzan neurrian desira bera ere akatzen bukatu dezake. Eta niri bereziki harrigarria egin zitzaidan, mandamentu hipermodernoen artean irakurtzea zaindu zaitez. Nork ez du gomendatu inoiz edo noizbait hori, ez da? Ni behintzat e-mail eta WhatsApp mezu askotan bukatzen dut formula hori erabiltzen. Orduan, liburua irakurtzerakoan konturatu nintzen bestera batez, igual, edo behintzat harinegi ez nuela hori adierazi behar, ez da? Logikaren errendimenduak irentsi baldin badu, eta kontsumoaren eta produkzioaren mantra bihurtu baldin badugu, nola esan lagun bati zaindu zaitez. Bai, niretzako hor feminismoak, ez da, ematen dizkigu igual klabe batzuk. Ezakit Maite Arraizak komentatzen zigun arazoa ez dala horren beste norbera zaintzeko edo elkarri zaintzeko gauzak egitea edo zaindu zaitez esatea, baizik eta niaren zaintzaren inflazio industria. Bai, horre, uste dut kapitulu horretan ere, gonbiapena dagoela beste elkar zaintza bat pentsatzeko, ez? Nik ere, mandamendu guztia paiatu ditudan enean, sufritu ditudan enean, beste zaintza bat beharko nuke, ze horre, iaia, gaixotasun hipermoderno gisa agertzen dira, ez? Eta baita ere agertzen dut, kapitulo bakoitzean ze hori dagoen, eta
izan zaitezu zeu horretan, nola nire burua ikusi dut terapia ezberdinetan, bilatzen nire benetako nia eta beti susmopean benetakoa topatu dudan, edo oraindik beste bat benetazkoagoa egongo ote den, eta zoriontzua izateko eta positibo izateko autolaguntzako liburuak irakurtzen, eta beti pixkat errun sentitzen hori lortu ezean, edo bidaia ezazu kapitulan ere, ikusi dut nire burua batzutan, turismoa egiten, maletaz gainezka eta neke egin dut, eta baina nork ekarri nahu hona, orduan, beste erabatean zaintzeak agian bada ikertzeko bide bat, Nere gustuko generoa esango nuke poliziakoa dela, suspensea, adibidez irakurri deten azkena eta pila bat gustatu zaitena, La novia gitana izeneko trilogia izan da, eta kriston emozioakin bizitzen duten genero bat da. Ez dakit hortxe mantentzen nau, kriston bisigarria emateit, eta desde luego gehien gustatu zaiten hori da. Nere txikitako fikziozko heroia, ez da bakarrik literaria, fikzio osoa hartzen duena, Pipi gaitza luze da, Pipi Landstrom. Telebistan ikusten nun, gero bere liburuk ere irakurri izan ditut, eta benetan esketxun dituta utzi nindun orduan, eta nik uste oraindik ere ikusten duten bakoitzero harrituta uzten nahuela, eta barruan ez dakit zerbait mugitzen ditela. Benetan markatu intzian, bizitza aldatu diten liburua. Ez dakit bizitza aldatu ziten edo ez, baina egia da hortik aurrea bestera batea irakurtzen hasi nintzela. Behartuta izan zen, La mujer habitada izeneko liburua irakurri nuen nerabezaroan, irakasle batek aginduta noski, eta hortik aurrea gehiago irakurtzen hasi nintzen, ez dakit bestera batea begiratzen hasi nintzen literatura. Itxaslore, jakin aldizkarian filosofiatik ezabatutako emakumeak monografikoan parte hartu duzu, zein da tesia? Bueno, monografiko hau, honen lana egia esan oso polita eta atsegina izan da. Iazko uztailean egin genuen EHUrekin batera udako ikastaro bat, Eibarren, izenburu hau zeukana, 60 bat pertsona elkartu ginen, 11 hizlari izan genituen, liburuan idazten dutenak hain zuzen ere, eta giro oso atsegina izan genuen. Kurrikulumean, filosofiaren kurrikulumean eta hezkuntza kurrikulumean deigarria da eta tamalgarria da ere zenbat hutsune dauden, ezta? Badirudi emakumeek ez dutela pentsamendu filosofikorik ekoiztu eta hor ditugu Iparkia, edo Hildegarda Bingengoa, edo Mary Wollstonecraft, Olympe de Gouges, Simone de Beauvoir, edo gaur egungo Marina Garcés eta Jule Goikoetxea. Eta ez hori bakarrik, kurrikulumean ere agertzen diren filosofo askok misoginiaz jantzitako teoriak planteatu dizkigute, Aristotelesek edo Rusok esaterako emakumea gutxietsi zuten, eta filosofia baino ideologia egin zuten, eta hori ez dago seinalatuta, behar horretatik abiatuta dago monografiko hau. Oroitzen dut ezagutu nuen eguna. 45 urte inguruan ibiliko zen. Bizarrean pilo zuri batzuk ageri zitzaizkion eta janzkera berezia zuen. Erdi utzia, erdi apropos horrela utzia. Ziur aski etxean, 2 galtza pare, 3 t-shirta eta 4 trikota baino ez zituen ukanen. Eni hori iruditu zitzaidan. Xinatik Alostraperako bidean ezagutu nuen. Gure elkarrizketaren 5. esaldira heltzerako idazten zuela errantzidan. Ez zela idazle, baina idazten zuela. Afizioz, ofizioz baino gehiago. Begirada etxitua zuela iduritu zitzaidan.
baina haren begiak aldiz, dirdira berezi batek borobiltzen zituen. Galtzailea naiz, eta ez diot erreminetik. Irabazleen biziak bestsellerrak dira, edo gutxien esala saltzen dizkigute. Nirea, ziur aski, hautsa giandako liburua da. Ez da saldu edo ez dute erosi, euskalo. Galtzaile gehienak irabazlei begira bizi dira. Haiek ere irabazle izan nahi dute. Errekonozimendua edo afektua nahi dute. Denen artean nor handi bat izan. Une hartan ez nuen jakin zer erran. Ez ote da izanen honezkero ez dugula eredurik nahi. Geure buruak zurituko dituen norbait, zerbait baino. Zer eginen zaio, galtzailea naiz. Behin eta berriz errepikatzen den istripua dugu munduak eta biok. Aurrez aurre datorkit, baina nire baitara nabil. Eta azkenik, elkarren aurka talka egiten dugu. Ni hitzen artera oxigenoaren bidea joan nintzen, eta oxigenoa baino ametsak aurkitu nituen. Oraindik, ametsetatik ezin bizi daitekeela irentsi nahian nabil. Belaunaldi zaharrek hori diote, ametsetatik ezin daiteke bizi. Arrazoitik zerbait izango dute. Azken batean, mundua benetan aldatu ahal izan duten bakarrak dira, eta galtzaile atera ziren. Gu galtzaileaien seme alabak gara, eta irabazletzat hartu ohi dugu gure burua. Gizajoak, ametsak eta ameskeriak. Gainean garagardo pare bat gehiago ukan izan banitu, erantzunen nioke. Ez dakit zer, baina argia naizela sentitzeko potolokeriaren bat. Topikoren bat, isiltasunak jan ninduen, ordea. Eguzkia begiratu ezin dugunok, ilargiarekin konformatzen gara. Agian horregatik idatzi izan zaio gehiago eta gehiagotan ilargiari, eguzkiari baino. Aintzinean izan nuena idazlea zen. Hotz eta euritanten artean hitzak airean idazten zituen hark. Ziur aski paperean inoiz idatziko duen, baino hobeki. Zer egingo zaio? Batzuk ez gara irabazteko sortu. Kalostrapeko komunerako bidean galdu nuen. Elkarrizketaldi laburra izan zen sakona bezain. Une hartatik goiti ene egin nuen haren leitmotiba. Ni ere galtzailea naiz eta ez diot erreminetik. Azken batean zer da galtzea irabazi ezin dezakenarentzat. Esan dugun guztia kontutan hartuta uste duzue garaiz gaudela egoera hau iraultzeko? Inigoren liburuak zistadak ematen dizkigu inertzia horietatik ateratzeko eta bide da neurri batean horietatik askatzeko. Pentsamendu positiboa aipatu du Inigok lehen eta pentsamendu positibotik ikasi dugu irribarre egiten, igual zoriontsu izaten baino. Bi egunetik behin pertsona batek egiten du bere buruaz beste Euskadin, orduan nire ikuste dut pentsamendu positiboak askotan ito egiten gaituela. Nire iraultza hitzak, ez dakit, momentu batetik aurrera ez zait bereziki gustatzen, uste dudalako iragarkitarako erabiltzen dela batez ere, ez? Eta ematen du, ez? Ia, ikusi nuen Gorbatsovek iragarki batean Plaza Gorrian aipatzen zuela pizza bat dela, ez? Azken zaporerik iraultzaileena, esan nahi dut. Gainera, edozein zuzendari doanean enpresa berri batean ematen du, guztia aldatu eta iraultza bat egin behar dugu eta dana zerotik hasi, normalean sarraski bada hori, ez?
Orduan, agian interesgarriagoa pentsatzea daukagunarekin zelan egin, ez? Hainbeste proposamen irautzaile, uste dut hipermodernitatearen logikarekin bat egiten duela horrek. Eta garaiz gauden edo ez, urgentziak ere agian ez gaitu bereziki laguntzen, ez? Baita ere logika hipermodernoaren barruan dago, ez? Oso modu urgentean erantzutea, eta esan bezala prozesuek denbora behar dute, denbora eman behar zaie, eta, hala ere, fatalismoan ez nuke erori nahiko, badira bidea egiteko 11 modu, eta, horretan arituko gara, ez? Natura eta zibilizazioa aurrez aurre islatu ditu Mikel Arruabarrena poeta eta fisikariak. Egilearen bi aldeak berriz, ez omen dira diruditen bezain desberdinak. 60ko hamarkadaren amaieran sortu zen Anai Artea elkartea iparraldera joan ziren errefuxiatuak laguntzeko. Bere historia kontatzeaz gain, garai baten lekukoa dugu entsegu hau. Sotoan topatu duten egurrezko kutxa zahar bat familiaren historia ezagutzeko aukera izan daiteke. Hori da abiapuntua Marisa Arruabarrenaren lehen nobelan. Hutsuneek eta hutsegitek egiten gaituzte. Galdutakoak egiten gaitu. Galdu nuen haurtzaroa, galdu nuen aita, eta askotan sartzen dugu hanka. Eta horrela egiten dugu bidea. Uste dut, hutsuneak eta hutsegiteak poetizatu eta humanizatu behar ditugula. Badira ere hutsuneak tapatzeko saiakerak eta okerragorako esango nuke, ez? Inperioek adibidez, lurraldea konkistatu eta hutsunerik gabeko identitate bat eskaini nahi digute. Iragarkiek hutsunea agertu orduko merkantzia saltzen dizkigute hori tapatzeko promesarekin, ez? Eta hobe galderak biziri mantentzea, hutsegiteak mimatzea, eta jarrai dezagun beraz, hutsunea partekatzen eta elkarrekin eta modu maitagarri batean huts egiten.